Instituzional irakurriko ditut. Eusko Legebiltzarraren adierazpen instituzionala Euskaltzaindiaren sorreraren 100. urte aurrenean. Aurten 100 urte beteko dira Euskaltzaindia sortu zenetik. Mende oso bat akademiak euskararen alde bai bera ikertzen, bai bera jagoten. Orain 100 urte, orduko Euskal Herritarren ordezkari instituzionalek ikusi zuten beharrezkoa zela erakunde bat. Euskararen bidea prestatu eta bidean aurrera zuzen jarraitzen gidatuko zuena. Erakunde hori pertsona adituek osatu behar zuten. Akademiak euskararen ezberdintasunak aztertuko zituen, hutsuneak bete, hitzen forma eta esangura finkatuko zituen, eta idazteko modu bakar bat ezarri. Euskalkietatik bat ere baztertu gabe. Haiek elkarren osagarri eta elkarren aberasgarri erabiliko zituen, eta azkenean erakunde horrek hizkuntza garbia, akasgabea eta jakintza arlo guztietarako egoki eta erabilgarria izango zena ezarriko zuen. Horrela irudikatu zuten Euskaltzaindia garaiko Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako ordezkari instituzionalek euskararen esparru osorako akademia bat eragin zutenean. Aurten 50 urte bete dira Euskaltzaindiak Arantzazuko batzarra antolatu zenetik. Batzarrura hartu ohi da sarritan Euskara Batuaren abiapuntu datatzat. Euskara Batua sortzeko asmoak, aleginak eta saiakerak lehenago ere hasiak ziren. Euskara Batuaren sorreran bereziki esanguratsua izan zen 1964 urtean egindako Baionako biltzarra. Baina Arantzazuko batzarra izan zen Euskara Batua sortzeko prozesuari abiapuntu sendo eta formal garrantzitsu bat eman ziona, abiapuntua alegia. Euskaltzaindia sortu eta 60 urte geroago, Euskal Autonomia Erkidegoaren estatutuak erakunde aholku emaile ofizial izendatu zuen euskararen gaietarako. Aurrekoan legez garaia horretarako Euskal Herritarren ordezkari instituzionalek proposatu eta Euskal Herritarrek ontzat hartu zuten Euskaltzaindiaren gidaritza berezko hizkuntza eta ofiziala dugun euskararen zaintza. Katea ezen orduan eten eta gaur eta hemen katea eten ez dela argi agertu nahi dugu Legebiltzarrean gaur egungo ordezkari instituzionalok. Euskaltzaindiaren 100. urteurrena ospatu ez ezik bere lana neurriz eta jakinduriaz egiten iraun dezan bere leloak azaltzen duen moduan, ekinez eta jarraituz. Euskararen egun duen egoera ezin da ulertu Euskararen Akademiaren lana gabe. Guzti hau dela eta Euskaltzaindiaren lan horrek merezi duen aitorpena zabaltzeko gure egoitzan bihar Euskararen Akademiak osoko bilkurak egingo duen bileraren bezpera honetan gaur eta hemen Eusko Legebiltzarrak Euskaltzaindiaren lana aintzat hartu nahi du. Eusko Legebiltzarrak Euskara Batuaren sorrerak euskararen historian eta halaber euskararen normalizazioan duen garrantzia aitortzen du euskara gizarte bizitzako hainbat jardueretan normaltasunez hedatu ahal izateko ezinbesteko tresna izan baita. Eusko Legebiltzarrak euskararen etorkizunean eta garapenean Euskara Batuak izan behar duen garrantzia eta egiteko aitortu eta azpimarratu nahi du, eta berretsi egiten du gizarte erabilera orotarako duen balioa Euskara Batua bera hizkuntzaren normalizazio prozesuan ezinbesteko bihurtzen duena. Eusko Legebiltzarrak euskararen estandarizazioan aintzindariak, pertsonak, elkarteak eta bereziki Euskaltzaindiaren ibilbide eta jardun akademiko eta historiko osoa aitortzen eta eskertzen du eta une honetan bereziki hizkuntzaren batasunari dagokionez egin duen lana eta ekarpena. Eusko Legebiltzarra bat egiten du Euskaltzaindiaren mendeurren ekitaldiekin eta Euskal Herritar guztiei gonbita egin nahi die bat egin dezaten Euskaltzaindiaren 100. urte hau dela eta izango diren ekitaldiekin.